ongi etorriak, esketuta daude, ona gertulatzagatik. Dakizuenez, kartela adierazten zan bezala, ekitaldi hau, ekitaldi bikoitza izan da. Lehenengo hitzaldi bat egin zan Bilbon, pasadan astean, gazteleraz, eta gaur, eztabaida berbera, ingo dugu hemen Donostian, euskeraz. Dakizuenez ere, badago itzulpen zerbitzua. He hecho el comentario antes, la charla que está anunciada tiene servicio de traducción simultánea. Entonces, ahí está el técnico y la traductora. Si alguien necesita cualquier aclaración sobre el sistema de aparato, pues ahí está el técnico. Beraz, bueno, gaurko hitzaldia, izan dudanez, bigarren ekitaldia, ekitaldi bikoitza, eta orduan aurkezpen moduen bakarrik hiru kontu aipatuko dut. Alde batetik nortzuk antolatu egin dugun hitzaldi hau, gaurko hitzaldi hau. Bestaldetik nortzuk diren gure gonbidatuak eta gaurko islaria gure gonbidatuak, eta azkenik azaldu zein izango den gaurko dinamika. Nola antolatu egin dugu, nola zein den gaurko ekitaldiaren planifikazio antolaketa. Eta, azteko antolatzailok bielkarte gara, batu egin gara hitzaldi hau antolatzeko, alde batetik Euskal Federalistak elkartea, elkarteo federalismoa sustatzen du, elkarte honek, eta bestaldetik ere, bai estatuan eta bai Europan, ezta? Aktibidade ekitaldi ezberdinak antolatzen ditu. Bestaldetik, euskara denontzat, Forun Euskara Sin Barreras elkartea, hori dela urte bat sortutako elkarte txiki bat, hizkuntza politikari buruzko eztabaida sustatzeko asmoarekin. Eta funtsean web orri batean 12 proposamen agertzen dira, eta gonbietak zaituzte ikustekoan planteatzen diren proposamen zehatzak, ezta? Eta, dinamika, hizkuntza politika sustatzeko, eztabaida sustatzeko dinamika honetan, eztabaida ekintza ezberdinak planteatu egin dira, eta gaurkoa, solasaldi bat, euskal hizkuntza politikaren korapioak eta arronkak, ezta? Eta gai honi heltzeko, pentsatu genuen interesgarria zela, islari ezberdinak, ikuspegi eta ikuspuntu ezberdinikoak, ezta? Eta hitz egin genuen gaurko islariekin, azkar konfirmatu zuten, prest zeudela eztabaidatzeko, eta laburki aurkeztuko ditut gaurko islariak. Alde batetik handik hasita, Alberto López Basaguren, Euskal Herriko Unibertsitateko katedraduna, zuzenbide konstituzionala, beraren eremua. Kurrikulum zabala dauka, baina, uste dut, gaurko gaiarekin lotuta, azpimarratuko genuke, hizkuntza gutxituen Europako gutunako adituen batzordeko kidea izan zela. Europar Kontseiluko organismo bat. Euskaren aholku batzordeko kidea ere izan dagoa. Eta azkenik eta nolabait bere ikuspegi ideologikoa eta adierazten duena, Euskal Federalistak elkarteko kidea. Bestaldetik, Zegai Nikolas Eskurdia, gonbidatu genuen, bera ogibidez legelaria, zuzenbideko irakasbea izan dagoa, eta Eusko Jaurlaritzako arlo ezberdinetan egitako legelaria. Eta gaur egun Eusko Legebiltzarrean lanean. Beraz, gaur eztabaidatuko ditugun gai buruz eta, bera, zango duke pomadan dago lan Eusko Legebiltzarrean eztabaidetan. Horretaz gain, Eusko Ikaskuntzako zuzendariko kidea da gaur egun, eta orain dela gutxi arte gure esku elkarteko bozeramailea izan zen. Kide bezala mantentzen da, baina bozeramailea urteak eman ditu. Gure esku
Gudezko elkartea, dakizunez, erabiltze eskubideen aldeko elkartea. Eta azkenik Peio Salaburu Etxeberria, bera ere Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, katedraduna, bere arloa zeharo ezberdina, Euskal Filologia, Soziologia ere ikasi zuen, baina bere profesionala filologian, Euskal Filologian eman zuen, agintaldi batean errektore lan eta libili izan, berazuen errektore hoia da, Euskal Unibertsitateko errektore hoia, eta azpimarratzeko ere Euskaltzain osoa dela, ezta? Beraz, gramatika batzordeko burua dela, eta Euskaltzain oso bezala, badago Euskaltzaindiako talde zuzendaritzatu eta marreko talde txorretan, ez da? Baina, Peio Salabururen kasuan, bere gogoeta ez da bakarrik izan hizkuntzari buruz, hizkuntza eta gramatika eta horretan aditua izan, bere erabili da Euskara aholku batzordean, eta bereziki, nabarmendu nahi genuke Euskararen etxea liburua, ez da? Horin dela 20 urte idatzitako liburu. Liburu horretan berak egiten zuen gogoeta bat, Euskararen sustatze prozesuaren, azkenengo hamarkadetan, ze eraldaketa bizi izan zen Euskal Herrian, eta erronkei buruz, eta arazoei buruz, korapioi buruz, gogoeta berezia egin zuen. Liburu hori, konzeptoa, berdanean horretaletzeko, hori dela gutxi hori dela hilabete bat, Jorge Jimenezek, Albertaneako editore handia, hile itzala, aipamen beraretzat. Aurkezpen hori eginda, zer egingo dugu? Gure ideia zen aurkezpen potoloak eta oso luzeak, eta beraien artean solasaldi bat sustatu. Beraz, proposamena izan da Euskal Hizkuntza Politikaren korapiloak eta erronkak izenburupean, gaur egungo Euskal Autonomien erkidegoan Euskadi dagoen errealitatea, Euskararen errealitate soziala, horren buruan, valorazioa eta korapiloak eta Euskal Hizkuntza Politikaren erronkei buruzko gogoeta. Hori 10 minututan egingo dute beraiek. Gero, bigarren txanda batean beraien artean emango dugu aukera kontraste tartetxo bat emateko. Eta gero, berariazko galdera bat egingo diegu bakoitzak. Lotuta beraien bilbidekin eta bere profilarekin, ez da? Eta gero azkenik zabaldu egingo dugu guztiei, zure gogoetak eta galderak planteatzeko. Aurkezpen hori eginda, oaz, venga, hasiko gara Bilbon egin genuen bezala, hau berberan, Alberto. Bai, arratsaldeon, lehendabizi esan nahi nuke denbora asko galdu gabe, postekoa dela gai honetaz, horren beste urteetan tabu izan den gai honetaz eztabaidatuak izatea, jende desberdinaren artean, baina baita ere esan nahi nuke askotan predikatzen dela Euskararen etxea guztiontzako toki izan behar duela, baina batzuk zerbait iritzi batzuk adierazten direnean erakusten dute Euskararen etxea bakar batzuentzat nahi dutela, eta beste batzuk etxe horretatik bota nahi gaituztela. 10 minututan gauzak ezinbestez modu eskematikoan esan behar dira, eta beraz ez dago denborik ñabarduretan sartzeko, naiz eta gero hori leporatzen diguten ñabarduretan ez garela sartu. Nik esango nuke alde batetik bereziki 80ko hamarkadan bizi izan ginenok ja nagusiak izanik, alderatzen baldin badu garai hartan euskarak bizi zuen egoera eta gaur egun bizi duena, nik uste alde nabaria ikusi behar dugula eta aitortu behar dugula gauzak asko hobeto daudela, eta nik esango nuke alde batetik, eta zentzu honetan aipamen bat egin nahi nuen,
parte hartu nuen hausnarketa niretzat importante izan zen hausnarketa batean, Pello ere egon zen eta hemen dauden beste batzuk ere egon ziren, euskera 21 hausnarketa hartan, eta nik uste, okerrez banago, nire hausnarketa eremu berean jarraitzen du, eta alde batetik adierazten ziren argiak nolabait esateagatik, eta baita iluntasunak ere, nik ikuskera berbera izaten jarraitzen dudala uste dut. Nik uste euskararen erabilera erabat normalizatu dela gizartean, oso modu sendoan, bai jende arruntaren artean, eta baita erakunde publikoen eremuetan. Eta nik uste komunikabideak baita ere, nik uste dut horrek aldaketa ikaragarria erakusten duela. Gero, beste alde batetik uste dut aldaketa hori erakusten duen ezaugarri bat da, nik uste euskara hizkuntza gisa, hemen Pello dago eta nik ez dut bere leku hartuko, baina nik uste dut irakurle eta hiztun gisa, nik uste euskara hizkuntza bezala erabat indartu dela, aberastu dela, nik uste inoiz baino literatura ez bakarrik kuantitatiboki handiena daukagu, baizik eta kalitatearen aldetik, hizkuntzaren kalitatearen aldetik, agian inoiz izan dugun, baino literatura aberatsagoa dugu. Liburu batzuk irakurtzen euskara ikasi behar izan genuenok 70ko hamarkadan, badakizu zenotako gauzak irakurri behar genituen euskararen mesedetan, eta zorionez orain literatura atsegina eta aberatsa irakurri dezakegu eta pizgarria irakurri dezakegu. Uste dut, beraz, eta beste eremu batean, garai hartan gogoratuko duzue, Adolfo Suárezek piztu zuen polemika euskara ez dela egokia kimika hitz egiteko, gaur esan dezakegu hizkuntza larreko hori noranahiko hizkuntza bihurtu dela, eta beraz edozein eremuan erabiltzeko hizkuntza egokia bihurtu dugula guztion artean. Naiz eta eremu batzuk zailagoak izan, baina uste dut horrek ere erakusten duela bizitzaren eremu guztietan, baita akademian, zientzian, edozein eremuan erabiltzeko egokia dela, egokitu dugula. Eta azkenik, azpimarratu nahi nuke, baita ere nire ustez atakastuena omen zena, okerrez banabil, familiaren barruko transmisioa ere horri nolabaiteko itzulia eman diogu nik uste, eta hori erabat importantea da, zeren berehala esango dudan bezala, nire ustez dugun erronka eta dugun arriskurik handiena, bada euskal hiztunen artean hizkuntza naturala eta bizia izan dadila. Ez badugu hori gordetzen, ez badugu hori zabaltzen, euskarak eguna kontatu izango ditu, bakarrik bihurtzen baldin badugu gauza formal batzuetan erabiltzeko, baina hiztunen arteko hizkuntza naturala eta bizia izaten ez badugu bermatzen, eta ikuspegi horretatik familiaren barruko transmisioa gauzarik importanteena da. Zeintzu dira korapiloak, beraz ikusiko duzuen, hariniketan noala, modu eskematikoan. Nire ustez, korapillorik importanteenak gertatzen ari dira, bereziki, badaude iluntasun batzuk, behin baino gehiagotan aipatu dudan bezala, nik uste dut, erakunde publikoen eremuan erabat normalizatu da, salbuespen, bereziki salbuespen batekin, estatuaren administrazio periferikoan, baina kontuan izan behar dugu nire ustez horrek bereziki garrantzi kualitatiboa duela, kuantitatiboa baino gehiago. Kontuan izan behar dugu estatuaren administrazio periferikoa
oso txikia dela, oso mugatuta dagoela, eta gizartearen ikuspegitik bakarrik eremu berezi batzuetan eragina duela, eta gero badugu arazo bat auzitegien eremuan, baina horretaz luzen mintzatu beharko ginateke, zeren hori nik dudan esperientziaren arabera, estatu guztietan, sistema, herrialde guztietan, hizkuntza minoritarioekin arazo erronka eta arazo bereziak sortzen dituen gaia da. Eta orduan, baina hor badugu zerbait horri aurre egin behar dugu. Nire ustez, korapiloak bereziki eta hilabete edo urte hauetan gaia piztu da edo eztabaida piztu da, nik uste estatutuaren inguruan eta euskararen legearen inguruan oinarri batzuk ezarri ziren, niretzat erabat egokiak direnak, eta guztiz bat, salbuespen bat, gero aipatuko dudan salbuespen bat kenduta, guztiz bat datoz estatu demokratikoetan eta hizkuntza askotako sistema demokratikoetan errotuta dauden oinarriekin. Eta orain batzuk aldatu nahi dituzte, irauli nahi dituzte oinarri hauek. Badugu sistema bat non bi hizkuntzak berdin ofizialak diren, eta beraz horrek aldaketa ikaragarria ekartzen du, azkenean sistemaren zutabe nagusia bihurtzen delako herritarrek hautatzen duten hizkuntza ofiziala erabiltzeko hori da zutabe nagusia, herritarrek badugu eskubidea bi ofizial diren bi hizkuntzen artean erabili nahi duguna hautatzeko, eta sistema hori bermatzeko sistema juridiko oso bat ezarri zen, eta horrek ekartzen du baita ere gauza bat kontuan hartzea. Eta hori da sistema, hizkuntza askotako sistema demokratiko guztietan kontuan hartzen dena, eta bada oinarri hartzea egoera soziolinguistikoa. Eta naiz eta batzuei ez zaion gustatzen nik hori esatea, nik uste dut edozein politikarako abiapuntua, inolako dudarik gabe izan behar da errealitate horren kontziente izatea. Euskaldunok, euskara hitz egiten dugunok minoria bat gara, gure gizartean, eta hori abiapuntutzat hartzen ez badugu oker ibiliko gara eta ez dugu asmatuko. Ze oinarriak aldatu nahi dituzte? Horren ondorioz badago dekretu bat, Euskal Gobernuak onartutako alde batetik erakunde publikoak, administrazio publikoak euskalduntzeko arauak sartzen dituena, eta hor badago oso gauza importantea. Errealitate soziolinguistikoaren arabera, eta hori estatututik dator, horren arabera badago eremu bakoitzean, erakunde eremu bakoitzean badago bete beharreko indize bat. Eta orain batzuk esaten dute indize hori bakarrik erreferente bat dela, ez hori da arrazoi sistemari edo administrazioetan sartzeko hizkuntza biak ezagutzearen bete beharra egoera soziolinguistikoaren araberakoa eskatu daitekeela, eta hori da proportzionaltasuna eta arrazionaltasuna ematen diona sistema hori. Eta gertatzen orain esaten da epaileen auzitegien aldetik euskararen kontrako oldarraldi bat dagoela, eta bada gauza simple batengatik. Epaileek auzitegiek egiten dutena da kontrolatzea administrazio publikoek, bereziki toki administrazioek egiten dutena dekretu horrekin bat atorren edo ez. Eta alde horretatik baditugu justu egun hauetan izan dugu kontrako erabaki bat, non esaten baita bi lanpostu bakarrik daudenean, guztiz zentzuzkoa dela bietan
euskara ere jakin behar izatearen beharra izatea. Nik uste hortik datorrela orain bizitzen ari garen iskanbila, eta hortik dator korapiloak neurri handi batean. Ez dute astirik hezkuntzaren munduan sartzeko, baina esan genezakeen antzeko zerbait gertatzen ari dela. Eta amaitzeko erronkei. Nik beti, nik erronkei buruz beti esaten dut, aipatu dudan abiapuntua kontuan izan da, euskal hiztunen komunitatearen etorkizuna nik argi daukat baldintza bat duela. Eta bada, hiztun komunitate sendo bat izatea, sendo hori erlatiboa da, baina sendo bat izatea, nortzuentzat hizkuntza naturala baita eta hizkuntza arrunta. Eta orduan nik uste erronkei dagokionez, gero hastia izatea espero dut apur bat luzatzeko edo luzeago hitz egiteko, baina uste dut erronkarik nagusia izan behar dela nola sendotzen dugun, nola indartzen dugun euskal hiztunen gaitasun linguistikoa. Hizkuntza naturala izan dadin eta hizkuntza normala eta arrunta izan dadin. Eta horrekin lotuta uste dut, eta honekin amaitzen dut, Sabin, uste dut ez garela asmatzen ari, helburuak beste nunbait jarri dugula, oso modu voluntarista batean gure helburua izan da euskaraz dakitenen kopurua handitzea, ugaltzea, eta uste dut bazterrean uzten ari garela edo uzten ari direla, euskal hiztunen komunitatea nola sendotu, nola indartu. Eta baditugu hor datu batzuk kezkatzekoak direna. Orain, ez dakit, ikaratzen gara, entzuten dugunean, euskaldun gehien dauden eremuetan euskararen erabilera ahultzen ari dela. Eta nik uste dut lehendabiziko erronka, lehendabiziko helburua hori izan beharko litzateke. Bestela izango du arrisku bat orain arte nire ustez izan ez duguna, eta bada euskara Irlandan gaelikoarekin gertatzen den bezala, euskara bakarrik arlo mugatu eta txiki batzuentzat hizkuntza formala bihurtzea, baina ez bizitzan hizkuntza naturala eta aberatsa izatea. Eta esaldi batekin amaituko dut. Nik esaten dudanean, abiapuntua izan behar dela, kontziente izatea, euskaraz hitz egiten duguno minoria bat garela, horrek ez du esan nahi batzuk leporatu didaten bezala, nik nahi dudala euskara minoria baten hizkuntza izan dadila. Baina gauza bat, hala izan ez dadin, ezin ditugu gauzak edozein modutan egin. Eta bereziki, horretarako ezin dugu pentsatu helburua dela gaztelania erabiltzearen eskubideak murriztea. Eskerrik asko, Alberto, orain Peioren txanda, irakurketa, planteamendua partekatzeko. Eskerrik asko, arratsaldeon eta eskerrik asko antolatzaile, eskerrik asko zuei hor egoteratik. Hemen oinarrizko puntu batzuk bakarrik aipatuko ditut. Ez dakit gainera hau diren importanteak ere, baina batzuk aipatuko ditut, eta badakit arazoa benetan korrapilatsoa dela, eta jendeak arazo korrapilatsoen aurrean jendeak nahi ditu errezeta simpleak. Eta hori ez da existitzen. Gauza, komplikatuak dira, eta komplikatuak diren modu horretan aztertu behar dira, eta modu horretan saiatu behar erantzuna ematen.
Hemen eskatu digute hitz egiteko erkidego honi buruz, Euskara erkidego honetan. Nik beti eskatu dut, hau da, ez da erraza, zeren Euskaren komunitatea zabala bada, txiki izanik ere zabala bada. Eta hau bai da, Euskal Herriaren ikuspuntu, konzeptu kultural batetik, esaten aipatzen dut hitza, Euskal Herriaren arazoa. Euskaraz mintzatzen den eremuaren arazoa. Hala ere, nola eskatu diaten hemengo egoeraz hitz egiteko, hemengoaz hitz egingo dut. Zeren Nafarroan eta iparraldean egoera okerragoa. Esan nuke 1970 garren urtetik aurrera, gutxo gabera, 70 garren urtetik aurrera, orain arte, egin den bidea hau dela indar desberdinen artean sortutako oreka bat. Oreka zail eta bihurra. Oreka bat, ahal izan den bezala, mantendu da, eta txikitzen diogu oreka hori. Garai hartan, 70ean, Alberto Keritz egin du horretaz, zerbait esan du, ja iraultza bat hasi zen gertatzen. Frankismoa ja bukatzen ari zen, eta orduan Euskarak hartu zuen bulkaldi handi bat, batez ere hirietan, hau da, eremu berrietan hasi zen sartzen, aldi berean izan ziren mugimendu migratorioak ere, baina herrietako nekazari eta arrantzarien hizkuntza zen gura beste arlo batzutera pasatzen hasi zen. Eta bulkaldi horren ezaugarriak, ezaugarrien artean faktore anitz aipatu beharko dituzke. Horietako bat, ez dakit honek txarra den, zehatzen ari niz esaten, nola ikusten dudan gertatzen zena. Honek ez dut baloraziorik egiten. Uste garai hartan Euskara simbolo bat zela, frankismoaren kontrako simbolo bat. Eri simbolok beldura handia baten diate. Batez ere simboloek simbolizatzen dutena ordezkatzen dutenean. Baina, egia da simbolo bat izan zen, eta horren mugiarazi zuen jendea. Gero gauzak aldatu dira. Urte batzu ditugunok badu perspektiba bat gazteek ez dutena. Eta da, badakigu nola ziren gauzak hemen horren dela 50 urte, eta batzuek dugun aukera handiago bat lana aukitzen. Administrazioan. Baina nik uste dut, administrazioak egin duen apustua nahiko eskuzabala izan dela. Naiz eta beste batzuek pensatzen duten ezetz. Hau hona da edo txarra da, ez dakit, hau da, nik horra ikusten duten realitatea. Honekin ez dut esaten, hau primeran dago, hau da, ez. Ez esaten, nola ikusten duan gertatu dela. Batzu nahiko dut urgunago joan, zen egoera, Euskaren egoera digrosikoa da, zalantza da. Batzu nahiko dute urgunago joan, beste batzuk nahiko dute atzera tiraka egin ez. Erdalduan anitzen zat, uste dut, urrunik joan garela. Nik hori bakoitza sentitzen duena berea da. Hala ere, gauza batzuetan nahiko harin, abiadura handiarekin joan bagara, beste batzuetan ez, beste batzuetan oso mantso eta oso motel, nik esan dut administrazioari dagokionez urratza handia egin direla, enpresetan gauza asko falta da, familietan transmisioak utz egiten du, eta hori da gauza bat onartu behar dena, eta komunikabideetan ere badira zulo batzuk izugarriak. Enituzke aipatu gabe utzi nahi zenbait kontu. Oinarrizkoak dira, baina ahazten ditugu. Anitzetan ahazten ditugu. Euskaraz hitz egitea, azken batean, gustatu edo ez, borondate kontua da. Hiztunek, euskaldunek ez badute euskaraz hitz egin nahi, euskaraz dakitenek, zen besteak ez dut euskaraz hitz egin goi, jakin azpadakite, baina dakitenek, dakigunok ez badugu euskaraz hitz egin nahi, ez du hitz egin du. Eta inork ez gaitu bortxatuko euskaraz hitz egiten. Ordan, hor bada azkenean borondate kontua. Egia da, borondate kontu horretan badirela kanpoko faktore batzuetan laguntzen dutenak, eta beste batzuetan oztopatzen dutenak. Badira bietatik. Baina azken batean hori da persona bakoitzak hartzen duen erabakia. Eta horretan, kontu handia izan behar dugu
oreka honetan zein dar duen bakoitzak, aldeko ezin darra duten, kontrako ezin darra duten, ez apurtzeko. Aipatu dut sentimentua, nola sentitzen dugu. Pentsatzen dut hau aldatzen dela toki batetik bestera. Eta ezin dela generalizatu, baina bai ez da, nik aipatuko dudan datu hau, ez da salbuespena inondik ere. Atzo joan nintzen. Aztean bideo aldiz batzen naiz, umeen bila, hirugen bila ikastorara. Atean, elkartuko gara, 40 lagun. 40 lagun horietatik, erdia baino gehiago, ni joaten izen tokin, erdia baino desente gehiago, euskaldunak dira, nirekin beti euskaraz hitz egiten dute. Egin umeekin beti euskaraz hitz egiten dute. Baina lan zain daudenean, elkarren artean beti erderaz hitz egiten dute. Hori datu bat da, eta hori kontuan hartzeko datu bat da. Zergatik, batzuek esango dute, bai hori da, egoera ez dakiz zertan, segurazki hala da, baina nik ere egoera bera dut, eta nik beti euskaraz egiten dut. Eta beste batzuek egoera berean erderaz egiten dute. Hori da datu bat oso kezkagarria. Oso kezkagarria. Kezkagarriago horien artean, bat baino gehiago, institutoko euskal lerroetako irakasleak izanik. Horiek ere erderaz egiten dute. Eta hau ez dut, edatu nahi, segurazki ere Gipuzkoan egoera diferentea da. Baina aipatzen duan hau, ez da bat ere salbuespena. Hau da, errealitate gordina. Eta nik uste dut, ezkutatuaz ezin den errealitatea. Etorkinena hor dago, kalkulatzen zuten ez dakit eguneko 10, 11, orain eta gehiago joango dela. Oroitu, bere garaian, leku askotan, HBek zuen indarra. Eta ze porzentaia zen? Porzentaia hau zen, 10, 11, gero gorago joan da, baina, eta hark ze eragina zuen, hor daude, hor ditugu, ondo-ondoan ditugu, etorkinak. Porzentaia horiek da. Orduan, hau da, kontuan izan behar dugun beste gauza bat. Pare bat aipatuko dut gehiago, bat bakarrik lerro batan esango dut, batzuen ametsa da erdera ordezkatzea. Eta nik ulertzen dut oso ongi amets hori, ametsa derako. Ametsa da, bai, egia da, ametsu zara. Osa, horrein pentsatzen baden badu, hori horrein ordezka ezakegula erdera euskararekin, ametsetan ere gara. Hori da, beste datu bat, pentsatu, bultatzen maborrok zai. Azkenekoa, niri beldura hundi ematen didana, da hizkuntzaren komisarioak. Lehen aipatu du Albertok, aipatu du, bera ni euskaltzale sentitzen naiz, eta nahi zergatik batzuk enaute onartzen dut. Begira, euskaldun guztiak ez dira euskaltzaleak. Baina euskaldun asko, esango gehienak, euskaltzalea gara. Eta denek du eskubidea euskararen etxean egoteko. Eta nik ezin dut onartu inor ere izatean irondoan, euskaltzale on edo txarra naizen esango didana. Ez du nahi inor ere, nire ondoan domina bat emango didana, zu honazat, zu gai. Arrazu bategatik, euskaltzale bat galtzen dugunean, gure etxea ahultzen dugu. Zen euskaltzale, galdu dugun euskaltzale hori, ez du inork ere ordezkatzen. Bidera bat galtzen dugu. Hori egiten dugunean, bidera ez dago, erdaldunak hor gaudena gara, iritzi desberdina ditugu, eta guk jakin behar dugu iritzi desberdin horiek ez da baiatzen gure artean hitz egiten eta ikusten, onartzen bestearen ikuspuntua, onartuz ez dugula denek berdin pentsatzen. Zeren bestela uste dut hilobira goazela. Hilobi untan, noizbait norbait balabila, zure izaitearen errestuen bila, lurpetik entzunen du deiadar bipila. Hemen dago ama bat, bere aurrek hila. Hau Salvadorek esan zuen, nahiago nuke nik hau ez betetzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Peio. Osagai desente ez da baidarako. Orain, guazen zelairekin. Espera. Espera bate, ere. Erantzan duen guztioi, entzuten da ez? Orain? Orain egoto? Orain bai. Beste arabiz bai.
ondo hasi gara. Bueno, orain bai ez, orain entzuten da. Bueno, arratsaldean guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Bai, hemendik hobetuko gara. Ba, hori, eskerrak gonbidapenagatik eta bai, nik bai uste dut ona dela, gauzak diferente ikusten ditugun pertsonen arteko elkarrizketa. Eta hain zuzen ere, ni gaur mezu hau da, mezu nagusia transmititu nahi dudana hori zela. Eztabaida bat egin behar dugula, baina eztabaidak ere modu antolatuan eta egituratuan egin behar ditugula. Nik uste dut hori dela nahiko nuken ideia, nire azalpenen bitartez, hau transmititu saiatuko naz, ahalik eta ondoen azaltzen. Ni ere abiatzen naiz, azalpenean, nondik gatozen, ez? Uste dut ezinbestekoa dira, eta, bueno, nik 60. hamarkadatik egin dut apurrako goeta, ez? Eta, Iñaki Larrañagak esaten duen bezala, orduan euskara inoizko egoerarik ahulenean zegoen, 78 jaio nintzen, eta nik bizi izan nuen. Nire aiteatze eta amatziak euskaldunak ziren, nire gurasoak ez, aitak ikasi egin zuen kartzelan, eta amak ez. Eta gu bizi izan gara, egoera dislosik horretan, eta, bi hizkuntza etxean izan da, ne bat abi euskaldunak gara, ikastolan ikasi genuelako. Eta, orduan euskara egitate sozial gutxitua zen, Euskal Herri osoan, eta aipatu egin den moduan, uharte txiki batzuetan zegoen. Eta gainera oso kezkagarria zen, euskaldun gehienak herritarren adina jitziala, euskaldun kopurua gutxitu egiten zelako. Eta, zatikatze geografikoa zegoen behar bezala horrekatua. Bakigulako, frankismoak debekatu egin zuelako euskara erabiltzea, euskara ezagutzea, euskara transmititzea. Eta egia da, nik ere honetan bat egiten dut, gaur egungo argazkiari begiratzen badiogu, hobera egin dugu nabarmen. Eta uste dut izan dela alegin kolektibo animaliko baten emaitza positibo. Gero eta euskaldun gehiago da Euskal Herrian, euskaldun hartzaileen kopurua ere nabarmen handitu da, batez ere gazteen artean. Euskaren aldeko jarrera nagusi da, gure gizartean, baina egia da, eta hori ere azterlanetan ari dira azpimarratzen, kezkarako motibo batzuk baditugula. Eta horiek dira, bat ondo irakurtzen jakin behar ditugunak, eta behar bezalako galderak egin, Peiok esaten duen moduan, erantzun gakoak izango direnak, hurrengo belaunaldietarako gako izango diren erabaki horiek behar bezala asmatzeko. Eta zentzu dira, azterlanetan agertzen diren kezka iturri horiek, arnazgunetako bilakaera, kezkagarria da, badakigulako erabilera jaisten ari dela, gure kulturgintzaren referentzialtasuna ere ahultzen ari da, telebistak ere lehen bazuen pisu bat, eta orain badakigu ze nolako eraberritze prozesuan, eta Euskal Telebista bere tokia berriro topatu behar du, referentzialtasun hori galtzen da bilako, BSTB, Euskal Telebista tradizional guztiak. Eta erabileraren datuen estankamentua ere azpimarratu da ez. Eta horrekin batera, estatus juridikoak erakusten dabilen ahulezia, eta honetan nik nator bat Alberto esan duenarekin, gaur egungo 1082ko lege horrek ahulezia batzuk erakusten dabil, eta horren garapenerako landu diren dekretuetan ikusten ari garelako, sententzietan irakurketa bat egiten dela, ez? Eta nintzat irakurketa hori, interpretazio hori kezkagarria da. Eta badago galdera bat, eta uste dut nintzat oso galdera importantea da, ez? Gu gizarte eleanitz batean bizi gara, euskara ardatz duena eta gaztelania ere koofiziala dela. Hau da, gizarte eleanitz batean bizi gara, eta nik ez dakit zalantzan jartzen dut batzutan gelditu garen pentsatzera, zer nolako jarrerak eskatzen dituen gizarte eleanitz batean bizitzeak.
Guke gure eskun askotan planteatzen genuen, ez? Gai korapilatsu baten aurrean, batzutan ez dakizu erantzuna zuzena oraindik aztertzen ari zalako edo lantzen, baina jarrerako oso inportanteak dira. Eta horregatik garrantzitsua iruditzen zait jakitea norentzat ari garen gogoeta hau egiten eta nora goazen, ez? Datu batzuk ekarri ditut, baina labur esateko errealitate soziolinguistiko berri batean gaude, hain zuzen ere gauzak ondo egin direlako, eta hezkuntzan unibertsalizaziotik, ezagutzaren unibertsalizaziotik hezkuntzari esker hortxe gaude. Euskatek egin duen ariketa batean, 2026 urteari begirako ariketa batean, esaten du 10 eta 14 urteko gaztetxoen 90,5% euskaldunak direla, euskera dakitela, hobeto, okerrago, baina euskaldunak direla. Eta lan merkatura sartuko zaizkigun urreko belaunaldiak inoiz baino euskaldunagoak direla, 90% gora. Baina belaunaldi horiek sartzen baldin badira, bai administrazioan edo bai enpresa pribatuetan, are gehiago enpresa pribatuetan, eta beraien errealitatea baldin bada, gaztelaniaz lan egiten dela, hor, koherentzia falta ikaragarria sortzen da, eta erabilera sustatzeko zailtasunak agertzen dira ez. Horregatik bat natoz, Jon Sarasuak, eta behin baino gehiagotan aipatuko dut bere izena, Jon Sarasua dabil koordinatzen Euskaltzaindian egin den, zabaldu den gogoeta esparru bat euskararen etorkizunari begira. Eta gogoeta horren arira esan zuen ez, gauza asko egin ditugu, balorazio ezberdinak egin ditzakegu, lehen aipatu duten Albertok eta Peiok, ez, batzuentzat harin egigoaz, beste batzuentzat jakinari laguntzen euskara erabiltzeko, eta berak eskertu egiten du ere, bai, ze horrela ere mintzatuetik egiten du. Ze igual bere bizitzan, ez dugune euskaldunik, normal, ez? Orduan, aukera berriak ere sortzen dira, zailtasuna daude erabilerako, bai, baina aukerak ere bai. Orain, ataria, Euskoluzako ataria horrek artean noen mapa bat, eta hori ikusten da, zemak jendek ulertzen duen euskera. Eta guk ero eta gehiago erabiltzen du, gure kuadrian ere, gehienak gara euskaldunak, eta pertsona bat euskera ikasten dabilena. Eta pertsona horrek parte hartzen du bere modura, eta lehen hau esan posible. Eta horregatik aipatzen nuen jarrerarena. Aipatzen nuen hizkuntza jarrera berriak behar ditugula, egoera soziolinguistiko berriak behar dugulako eta erabilera sustatu egin behar dugulako. Zuk ezagutza bermatuta daukasunean, erabilera bai da askatasunez erabakitzen duzun eskubide bat edo aukera bat. Baina ezagutza ez badugu bermatzen, ez dugu izango aukera. Orduan, eta horrekin batera, niretzat oso importantea da kultura. Egoera soziolinguistiko berri baten aurrean, asmatu behar dugu kultura linguistiko berri batzuetan. Eta horretan ere ez bakarrik jarrerak, baizik eta eztabaidak nola egiten ditugu. Niretzat gero eztabaidokiko dugu aukera gauzak apur bat zehazteko, baina niretzat dagoen korapilo nagusia da euskeraz bizitzeko eskubidea badagoela, batzuk ala sentitzen dugu, gure herrien bizi gara, euskeraz bizi nahi dugu ahalik eta eremu gehienetan, eta nola lortu hori gauzatzen joateko pizkanaka kalitatezko eztabaida bat. Kontuan hartuta egin dugun bide osoa. Hau da, ez ditzagun hartu erabaki batzuk, ez ditugulako galdera behar bezala egiten, ez dugulako fokoa jartzen jarri behar dugun tokietan, eta lortutako aurrera pausuetan atzera egitea. Nik uste dut aurrera egiteko euskeran ezagutzen unibertsalizazioan, euskera erabilerarako arnazgune bai tokikoak indartu, baina funtzional berriak ere lortu, eta segurtasun juridikoa. Osea, lortu behar dugu estatus juridikoak laguntzen digula, orain arte egin dugun prozesuan aurrera jarraitzea, ez oztopoak izaten eta ez atzera pausoak egiten. Eta hor badago kontzeptu bat, honekin bukatzen dut, dela berdintasun linguistikoa. Guk berdintasun linguistikoa hizkuntzako ofizialak diren tokietan hori da lortu behar dena. Bi hizkuntzetan berdin erabilia izatea. Eta gero, bai, norberak bere askatasunaren arabera aukeratzea zein hizkuntzetan. Eta nik ez nuke esango euskera
eta gaztelania berdintasunean daudenik. Nik behintzat ez ditutan ikusten, eta garatu beharko genuken kontzeptu bat da. Eskerrik asko, Zerai. Txanda horren ostean, neurri eta doinu librean islariek itxegin dute, orain emango diegu txanda txiki bat, 3 minutukoa, ñabardurak, erreplikak, apunteak eta partekatzeko. Alberto. Oso modu eskematikoan. Eskatu nahi zaie gizarteari, herritarrei, guztiok euskaraz egin dezaten, euskaldunok euskaraz bizia izateko. Guk badugu itxuraz eskubidea euskaraz hitz egiteko. Gaztelaniaz hitz egiten dutenok badut eskubidea gaztelaniaz hitz egiteko. Hizkuntza bat baino gehiago duten gizarteetan gauza bat erakunde publikoen eremua, eta hor bermatu behar da hizkuntza guztiak estatus berean egon daitezen, eta beste gauza bat da gizartean egiten den bizitza. Eta ez dakit, Suizako kantoi batean frantsesa eta alemana hizkuntza ofizial gisa dituenak, frantsesez hitz egiten dutenok alemanez bat ikasten, badakite hor, bere bizitza sozialean, muga batzuk dituztela. Baina hori da errealitatea. Ezin da, Peiok esan du, ezin da inor behartu bizitza arruntean hizkuntza bat ez badu nahi hitz egin dezala. Nik uste hori nahasten da, eta bi maila horiek, bi eremu horiek nahasten baldin baditugu, oker gabiltza eta ez dugu asmatuko. Erakunde publikoen eremuan oso kexa gutxi daude, baita ere kontseiluak biltzen dituen kexen artean, oso beraz, errealitatea neurri batean erakunde publikoen eremuan erabat aldatu da, eta hor salbuespen batzuk kenduta bermatuta daude euskara erabiltzeko eskubideak. Nik uste hemen ez dela kontuan hartzen egoera soziolinguistikoa zergatik da hain importantea. Oso importantea da, hain importantea da, zeren gizarte eremu batean hizkuntza bat euskara, hizkuntza bizia denean, gauza asko egin daitezke. Nik beti kontatzen dut, nik izan dut ikasleak etorkinak euskarazko taldean, eta Azpeitiako errumaniarra izan nuen duela 2 urte, Azpeitiako euskaraz ederki eta biziki egiten zuena. Eta talde berean bazeuden, ez dakit, Ortuellako ikasleak ereduan ikasitakoak, eta oso makal moldatzen zirenak euskaraz. Beraz, ez badugu errealitate soziala, soziolinguistikoa kontuan hartzen, pentsatuko dugu, pentsatzen ari den bezala, eta hizkuntza politikan pentsatzen ari da orain, edozein egoera sozialean edozein gauza egin daitezkela. Eta hori ez da hala. Amaitzeko, babes soziala guztiz importantea da. Orain arte, arazoak izan dira, baina oro har, hizkuntza politikak oro har, babes soziala izan du. Horrek bake linguistikoa bermatu du. Seguru nago, oso arrisku handia dagoela, orain arte finkatuta dauden oinarriak irauli nahi baldin badira, bake linguistiko hori arriskuan jartzeko aukera handiak daudela. Eta amaitzeko, arnasgunei buruz, niri hitz hori ez gustatzen, baina erabiliko dut, zelaik esan du, ez euskaldunok baliabideak aukerak behar ditugu euskara hitz egin ahal izateko. Zergatik arnasguneetan ahultzen ari da euskararen erabilera? Izango da aukerarik ez dutelako euskaraz erabiltzeko?
izango da udaletxean euskaraz hitz egin ezin dezaketelako, izango da eskolan euskara erabili ezin dutelako edo erabili ez dutelako. Beraz, aukerak badaude arnasguneetan, zer gertatzen ari da erabilera ahultzeko, horri eman behar diogu aurpegi. Eskerrik asko, Alberto, peño zure txanda. Bai, aurreko horrekin lotuta animatu lagun bat, familia lagun batean sortu zena, ikasketak egin zituen aladola erredizka euskaraz terderaz, gero euskara ikasi zuen, euskara ikasi ondoren sartu zen unibertsitatean, unibertsitatean eman izan ditu bere eskola guztiak euskaraz urteetan, ezaguna da, eta batzuek bere bizitza osoa hortan euskaratan, baina batzuek jartzen dute bere euskal zaletasuna zalantzan jartzen dute. Horrek niri ahalkea ematen dit, lotxa ematen dit. Ezin inork ere, ez dut uste inork ere batuen eskubidetik, olako alegin egin duen norbaiten kasuan hori euskatzalea ez dela pentsatzeko. Jakina. Baina hori gertatzen da gaur, hori Alberto gertatzen zaio, Alberto gaur. Ez da bakarra, baina asko badirolakoak. Bi, orain dela zenbait urte, eta honekin esan dut, ezkarela euskal etxetik dugunok, ez dut uste kontziente garen euskaldun berriek egin duten lanaz. Ezkara kontzienteak. Hizkuntza bat ikastea zaila da, benetan zaila da, eta baloratu behar da, eta ez dugu baloratzen, itxiko du parentesika. Orain dela urte batzuk, idatzi nuen Juan Ignacio Pérez egin liburu bat, enaiz hori izen burua zeintzen, Euskal Unibertsitatea gaur, edo lako zabait, ez dakit. Idatzi nuen liburu bat, eta hor esaten genuen, hemendik urte batzuetara, unibertsitatean sartzen den jendeak, sarrerako frogak, erdiak baino gehiagok, euskaraz egingo. Aspaldi pasatu zen hori, orain askoz ere jende gehiagok egiten du euskaraz. Joaten dira euskaraz egitera frogak. Joan zaitezte azterketa egiten den, egunean eman zazpe buelta bat gelaz da. Euskaraz egiten duten azterketa horietan, orduin, pasatu handik. Ez Bizkaian bederen, Bizkaian ez dut, jende asko, joango dira, ez dakitzen, joango dira lau mila, osakizen bat Bizkaiko egitera, joan zaitezte ara, eta azterketa egiten zain dauden bitartean, egiten duten bitartean, kanpoan daudenean, 110 euskaraz. Ez dut uste. Ez dut uste 110 ere egiten duen euskaraz. Orduan, zerrek epatu ditu, kopuruak, tegia da. Baina, niztugari zertako esatea hemen, hemen lagun batin bagaude, baitugu 75 euskaldun, 75 euskaldun horiek elkartzen direnean, gaztelaniaz egitea. Baina hori da realitatea. Orduan, nik honekin esan dira da, hau dela kontuan hartu behar dugun datu bat. Eta ez dugu hartzen, nik ez dut ikusten azterketetan egiten diren analizietan horako referentziarik, nahiko tabua da euskaldunen artean. Baina honi ez badio usten horian ere ditzia. Zerrik asko peio, zelai, zure txalai. Ni galdera bat egin nahiko nioke. Galdera bat egin nahiko nuke, Albertori eta hemen gauden guztioi. Guk euskaldunok egia da realitate soziolinguistiko honek jartzen duela, hori jarrera, erdaldun batek orain arte, euskaldun bat zegoenean berarekin eta erdaldun batekin topo egiten genuena, aldatzen genuen hizkuntzaz, eta erabiltzen genuen gaztelania, eta orduan jarraitzen genuen gaztelaniaz. Eta egia da orain, beste euskaraldiaren ekimenekin, eta hartzen ari garelako beste jarrera batzu, oso modu naturalean, egiten dela euskeraz, gaztelaniaz, komplexuagoa, eta talde baten daude batzuk euskeraz, batzu gaztelaniaz, baina Alberto esaten duenean, gaztelania erabiltzeko eskubidea urratu egiten zaiela gaztelandunei, nik hori dut ikusi.
Erderaz hitzetan ulertu dizut hori. Gaztelaniaz erabiltzeko eskubideak ez murriztea. Eta nik esaten dut. Eta nik, euskaldun bezala, nik jarrera beti gustatzen zait integratzailea, tolerantea, pazientzia, empatia, eta ezagutzen dutenek badakite beti saiatzen ezela taldean jendeak gustu dago. Baina, eta behin gogoratzut, Jaurlaritzako legelari batekin ari ginen dekretu bat erantzen, hain zuzen ere konsumoko dekretua, erabiltzaileena eta kontsumitzaileena, eta gira berdatu da zan, bera. Eta berak esaten dut, nola behartuko dugu enpresa bat, Iberia, euskeraz egitera bere kartelak eta hori. Eta esan, gozen ikustera beste hiri batzuetan zelan gertatzen da. Eta sartu ginen nazioartean, eta goratzen dut, enpresa txiki batek, Garize aeroportuak eskaintzen zituela katalan, errespeto nahizielako beziroi. Eta berentzat, momentu horretan, ulertu zuen hizkuntzaren erabilera hori errespetoa dela euskaldun dontzat. Eta nik esaten, euskaldunok, guko egingo bat genuen erabiltzari gaztelanean, guko gaztelanean badukut ingelesa, eta batzu gainera suertaukat eta frantzesa, baina guko egiten baduzuzuk gaztelania erabiltzeari beti modu tajante batean, orduan bai gertatzen egin komunikazioak. Baina erdadunak zergatik ez du ere apur bat inkomodidade hori onartu, ezin du onartu eta esan behitu euskaldunen gino denean, batzuten euskaz egingo dute, ni pazientzia ezken nire amaketan nire aimadina errebako egiten dute. Eta hau adira, ez da baida honen adira, aurreko zela saldiaren esaten nion. Eta zuek presa haudete, egin duzuen zuek, guztiz bat datore, behiok esan duenak. Nik uste dut, euskaldunak, bai ikasi egin dutenak, bai ikasi dugunok, bai hizkuntza eskatuzunak atera ditugunok, zematen ditugula eta ez dugula aleginik egin. Hemen egindan alegin hori guztia aitortu egin behar dela, eta dela gure patrimonio bat. Baina, ondo desberdindu baretu, ze jarreren bitartez, ari garen euskararen erabilera elikatzen eta euskarari etorkizuna ematen, eta ze jarrerak dira ezken komodidade bat, feminismoak ingertatzen ere, bai. Ezken emakumeak orain hartuko ditula ardura postua. Klaro, eta gaur gizonez da gongo, klaro, eskola da, bestela ez dago berdintasunik. Orduan, ez da posible honen inguruan gogoeta bat egitea eta jangi identifikatzean erdadunen eskubidea ez da absoluto. Euskaldunan ere ez, eta batzutan pasatu behar gara gaztelaniera eta sortu behar du giro erosoa. Baina eskubidea absoluto ez dauka erdadunak. Bestela birutzen du ez dago ofizialtasuna, zera da, euskera menpeko. Eskerrik asko. Bueno, islarien txanda, solasaldia, amaitu egingo dugu, galdera zehaz batzuekin. Aprobetsatuz bakoitzaren ibilbidea, bakoitzaren profila. Eta hasiko da Peio, errektore hoia danez, galdetu nahi diogu, euskararen egoera unibertsitatean. Nondik zetorren euskararen unibertsitatea, eta non dago edo norututoa. Eta hori da gai apropetuko gaia. 3 minutu. Ez nik uste dut, pentsatzen dut jendeak izango gara gogoa galdetzeko, eta orduan oso pasatuko naiz airean bezala. Aldaketa handia gertatu da unibertsitatean, eta madreko hamarkadan hasi ziren eskola batzuk zientzia fakultatean hain zuzen ere, Jose Ramon Etxebarria eta horiek hasi ziren fizikako ikasketekin eta horiekin, baina gaur egungo egoerak ez du zer ikusi arekin. Zenbakietan, kopuru eta gertu baldin bagara, egia da, gaur egun nik uste dut eguneko edo ikasten dola euskaraz, eskaintza, ditugun eskaintza, gure unibertsitateaz ari naiz, badira gehiago gurean Euskal Herriko Unibertsitatean zentratuko naiz. Eskaintzan ere, eskaintza euskaraz erderaz ikasteko berdintxoa da. Gehien egin daiteke berdin euskaraz, gaztelaniaz, gauza gutxi batzuetan, aukera handiago dago euskaraz, gaztelaniaz baino. Beste puntu batzuetan gehiago gaztelaniaz euskaraz baino. Baina, nik uste dut hor hartuta hor aldaketa handia gertatu da horrekin, liburuekin, gauza guztiekin. Nik bi galdera ditut bakarrik.
edo bi alde bat, hausnarketa bat, urrun, oraingo perspektibarekin. Bat, hau egin behar zen unibertsitatean, hau da egin behar zen edo ez, nire zalantzak ditut. Orduan baditu, baina hain zen eskaera, hain zen handia, hain ezin zen planifikatu. Hori zen egoera, ez zen beste modurik, zen batzuen pensatzen dute ez uneko, Suarezek pensatzen zuen ez, fizika hori ez da egin euskaraz, eta nik uste zientzietako gaiak edo azia espezializatuak errazago direla, bere hizkuntzan, errazago dira hizkuntza arrunta baino. Orduan, terminologia aldezi bat da, hori ikasi behar da, baina hortaz aparte asko zen mugatu da erabile. Orduan, galdera da, hori ezin zen egin beste modu batera, adibidez, ikastaro trinko batzuekin, erderaz egin zuten ikasleekin, irakasleekin, horiek prestatuz beste modu batera, nik ez dakit, eta galdera bat da. Zergatik egiten dut galdera hau? Galdera hau egiten dut, euskara urte batzuetan izan zelako, ate zabaltze bat, jendea sartzeko, batzuk oso onak, beste batzuk oso txarrak. Eta hori bakarrik, sartu ziren horietako asko, euskara zela eta sartu ziren asko, hori izan zen modu bat, sailek beren irakasleen kopuruak gizentzeko. Sartu ziren euskaratik, euskararen ezenean, bestelatzen sartuko, sartu ziren eta ari izan zuten lehenbiziko gunean hasi ziren erderaz ematen. Eta segitzen dut erderaz ematen. Ez da Albertoren kasua. Horregatik aipatu nahi dut, oso injuste irutzen zaidarako irakurrituan zen maikoza. Orduan, hau da egiten duan galdera besterik gabe, baina hau da urrungo perspektiba. Hala ere, berez ere diot, ikusita, nik uste dut, aldaketa handi bat gertatu dela. Beti ere, begiratzen badugu kopuru hori, ez da zalantzari, gaur egun unibertsitatean euskarak badu presentzia bat, orain dela 30 urte, urrundik ere ez zuen. Orduan ez zuen ezer, orain bai bat. Eskerrik asko Pello, Albertori Txalkaia, ikuspegi federala. Nazioarteko federazio ele anitzetik ze ikasketa aplikagarriak topa ditzake. Bueno, lehendabizi esan nahi nuke, gustatuko litzaidakeela nire ahoan ez jartzea nik erabiltzen ez ditudan hitzak. Nik bakarrik galdera bat egin dut, nik ez dut esan zelai nire ahoan jarri dituen hitzak. Egiten zaidan galderari buruz, hizkuntza askotako federazioetan gure egoerarekin eta gure sistemarekin alderatuta nik gauza bat azpimarratuko nuke, oso labur, eta bada, eta berezik azpimarratu nahi dut hemen ez zaiola ematen berrikuntza bati gurean, gure sisteman dagoen berrikuntza bati ez zaio ematen duen garrantzi kualitatiboa. Eta bada, sistema hizkuntza askotako federazioetan sistema bada separatismo linguistikoaren adi dezakeguna. Beraz, adibide bat, Suizan, Bernako kantoian, badira udalerri batzuk, hizkuntza bakarra, hizkuntza ofizial bakarra, frantsesa dutenak, eta beste udalerri batzuk, alemana, hizkuntza ofizial bakarra dutenak. Eta beraz, hor bermatzen da, bizitza publiko osoa, hezkuntza, komunikabideak, administrazioak, hizkuntza horretan ematen direla, bakarrik horretan, eta beraz jendeari hiztunei bermatzen zaie bere hizkuntzan bizi osoa egin dezaketela. Gurean, eta ni horren alde, hor naiz beti, gurean separatismo linguistikoaren sistema ezarri beharrean nik integrazio sistema deitu dudan bat ezarri zen. Integrazio sistema mugatua, baina oso ezaugarri importantea duena, eta da derrigorrezko hezkuntzan nahi eta ez beste hizkuntza ofiziala ikasi behar dela. Nik uste dut hori oso positiboa dela, bereziki oro edozein egoera linguistikoa izan da gizarte integratzeko eta bereziki gurea bezalako egoera batean, zeinean euskara baita oso hizkuntza minoritarioa gizartean, horrek aukerak ematen zituen
kontuz, baina gauza bat azpimarratu nahi nuke. Eskolan euskara ikasten duten guztiak ezin ditugu euskaldun gisa hartu. Hori lehendabiziko gauza hor, oker bat ikaragarria dago inkesta soziolinguistikoan eta gero horretan oinarrituta zelaik erabili duen bezala erabiltzen diren datuak. Oker gabiltza datu horiek horrela interpretatzen baldin baditugu, pero ezusteak ditugu. Baina kontuz, halako integrazio mugatu sistema bat, gurean bezala, estiki gestionatu behar da. Estiki gestionatu behar da. Gauza bat da, bultzatzea nahi duenak euskara soilik ikas dezala naiz eta beringurua, familiarra, soziala erdatu nahi izan, baina kontuz hori orokortzen baldin badugu, porrotak izango ditugu, eta gaur egun esan daiteke eskolaren 150% porrotean dagoela bide horretatik. Horrek arriskuan jartzen du sistema osoa. Eta hortik oso aukera handiak ditugu sistema osoa porrote egin dezala eta bereziki gehien importatzen zaidana. Euskararen aldeko jarrera, babes soziala, euskararen aldeko jarrerak orain arte izan duen babes soziala izaten jarrai dezan. Eskerrik asko Alberto, azkenik zelaientzako galdera, gaia, euskara, subiranotasuna eta estatua, estatalitatea. Buruan, zelai, iruditu. Nik gai hau jaso nuenean, nik galdera bat. Azken momentan interesatzen zizkiana da galderak. Erantzuna gehiago gara biltzen. Baina da, zein estatus politikok bermatuko du euskara bizi berritzeko estrategia integral bat. Hori da, nik nahi dudan estatus egoera. Hori lortu daiteke politikoki modu diferentetan. Eredu federalekin, eredu konfederalekin, edo estatus propio bat izan da. Eta nahi dudan, eta gure eskunibilik garen pertsonak, nahi duguna da, erabakitzeko gaitasuna izatea. Hemen erabaki nahi ditugu hiru gauza. Hizkuntza propioa, euskara, garapena eta bizi berritzeko prozesu hori nola egin behar den, eta bai, dator da dela beldur batzuk eta kudeatu behar ditugula ondo. Hizkuntza ofizialen arteko araubide juridikoa, hau da, euskara eta gaztelanian arteko, eta frantzesa, ziurrenik ere bai, eta ingelesa ere bai, momentu baten ez ofizial bezala, baina lengua franca bezala, zer olako harremana izan behar duten beraien artean, eta erabaki nahi dut hemen, gure erakundeetan, eta hizkuntza eskubideak, zerbitzu hizkuntza nola bermatu herritarrei bere hizkuntza aukera libre egin alizatea eta lan hizkuntzan euskara naturaltasunez, gozotasunez eta eremu horiek irabazten jatea. Eta estatus juridiko hiru erabaki horiek gure erakundeen eskusten dituen estatus juridikoa uste dut dela nik behitza sustatuko dudana, eta nahiko nukena da Euskal Herritarrok erabakia izatea. Ziurrenik egongo dira eredu diferenteak, eta oso importante biltzen zait, egitzea almena, horien inguruan lasai eztabaidatzeko, eztabaida egituratuak egiteko, sozialak eta politikoak, kalitatezkoak, eta kalitatezkoen artean adibidez jarri barra doz datu hau baliagarriak diren edoz diren, badira eztabaida batzuk, egin behar direla, eta egin behar direnak, eta horietan oinarrituta egin behar dira eztabaida eta ulertzeko asmoarekin. Eskerrik asko zelai, honekin ja badugu gaurko ideien Macedonia ja mailanean, eta orain publikoan itzan da. Orain egitzen da aukera, zuek galderen bat edo ideiren bat edo planteatzeko. Badugu mikroa, txen, eta ekon. Atzaldeon eta eskerrik asko eta zorionak hiru hitzaldi hori. Eta baita eskerrik asko hitz egin duzuen gordintasunarekin, garbi eta gordin bota dituzue erronkak eta kodakilloak. Oso.
Nik ezin dut ahaztu, ekitaldi hau, federalistak, Euskal Alderdi Sozialistaren talde batek antolatua dela, eskerrak baita federalistei hau antolatzea egin. Eta izatu hemen ausardia, euskera utzean, oso ondo. Ondoan, baina, politika noa, ezin dut ebitatu, federalistak antolatu dutela konta. Oin dela gutxi ikusi dugu, legebiltzarrean, oso lege garrantzitsua, arazo hau, aurrera emateko, modu batera edo bestea, nola, hezkuntza legea, ze gertatu da. Nik uste dut hezkuntza legea oso garrantzitsua, oso momentu erabakiko eta, baina nire ustez frakasua egon dago, alderdian, jaurlaritzan dauden bi alderdiak bakarrik geratu dira, beste dena kanpoan geratu dira, eta, ereduaren, hezkuntza ereduaren arazo gaitik, edo ez dakiz erretik, uste dut gauza garrantzitsu bat, bertan bera edo dela, nire frakasua dibitu zen. Horretik, galdetu egin nizuen, galdetu, eskatu. Hiru hitzaldiok, nola ikusten duzuen edo baloratzen duzuen lege horrekin gertatu dena. Ez dut politikako detailetan sartu nahi, baina uste dut legea nahiko garrantzitsua dela eta jakin egin nuke zuen iritzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, nik galdera den konsiderazio txiki bat, eta da mahaiburuaren aurreneko minututan burura etorri zaidana eta oin bukaera aldera protagonismoa galdu duena, erabat bide politikoa hartu du eta iruro bat etorri zaite behintzat, 80. urtetik ondutza euskerak izan duen garapen handiaz, kulturala, edukatiboa, politikoa, soziala, dena. Eta atzera behira jarrita, eta gure generaziokoentzat, nik uste, hor, motore bat dela, gutxi aipatzen dena, bat ere aipatzen ez dena, eta dela euskera batua. Euskera batuak esan nahi du, euskera landua, euskera kultua. Ez euskera naturala eta ez euskera berezkoa. Eta nik uste orain, modatik joan dela, tresna hori, eta euskara batuak ez ditula balio. Gure komunikabide publikoak ikusten baldin baditugu, komunikabide publikoak, batuak, ez da ezaten baina dagoen, euskara eredua, euskara jatorkeriaren euskara da, kastizoaren euskara da. Orduan, importanteago da euskaraz kontenido egokiak ematea baino, norbere buruak demostratzea, idea zabalkoa dela, bermekoa dela, azpeitikoa dela, edo ondarrokoa dela. Eta gainea, regla de tres bat. Paradigma horietan, ondarrokoa Donostikoa baino euskaldunagoa da, eta azkoitikoa Bilbokoa baino euskaldunagoa da. Eta gezurra, eta gainea, barkatu, Gipuzkoa Bizkaia lehia horretan ez duke zein nahi, baino badago momentuetan 1000 sasi bizkaiera daude komunikabide publikoetan. Osea, dut esateko, diot esateko ez dakitzen bat formal dauden. Gero, Gipuzkoarrak gutxiago ez geha. Orduan, idea zabalko forma, Orkastillakoa, Zaizkoakoa, eta egiterak kakanaste bat, eta ezen indartu gaitu, kulturak indartu gaitu, eta bide kulturalak indartu gaitu, eta Alberto esaten zuen bezala, Euskaldunen komunidade hori sendotzea indartu gaitu, baina oin sendotze hori ari gara guztiz atomizatzen ari gara. Eta, orduan, ikastaro bat arian nola iziko zu ba. Barkatu pello, baina berderaz. Universitateko irakasleek artikulak ze hizkuntzatan publikatzen dituzte. Edo, zedai, ertal gurasoen seme alaba batek ze hizkuntzatan hitz egiten die gurasoei. Eskubideak baitan gorde eta nola egiten den hori ez, eta gero, badaude gara prozeso politikoetan, hau bukara eske liburuan dutu gutxi Angel Erroga aipatzen zuen bere blog baten, hablo todas las lenguas del mundo, pero en árabe.
Eta Marruekosko prozesu elebidun, zergatik nola, noiz aukeratzen duen batek arabe dialektala, noiz arabe koranikoa, noiz frantsesa, noiz eta azten zera munduan deskolonizazio prozesu begira eta kolonizatzaile alde egin zuten, baina haien hizkuntza gain ditu ziren. Hizkuntza indigenek nun independentziarekin noiz etorri dira bertako hizkuntza ofizial eta hizkuntza natural bilakatzea. Eta natural konzeptuak bildurra batzen dit, natural ez da erabili behar. Zera, azpeitin, ondarrunda, natural izaiten da, baina euskera daukan meritua da, euskera landua hitz egiteak, euskera landua idazteak, eta euskera landuak esan nahi du, kontenido landua, eta ez gaude kontenidoak lantzeko, denborak gure kontra dira, ez zamin bakarrik mundu guztiak. Etzen gaudera. Hirugarren ahots bat, eta gero Maikiri emango diogu aukera. Hay un principio irrenunciable, que es el principio de la realidad. El problema del euskera no es que sea una lengua minoritaria, es que es, todavía hoy, una lengua minoritaria en su propio ámbito. Los irlandeses no llegaron a tiempo con el gaélico. Los vascos llegamos a tiempo, hace 45 años. Pero llegamos a tiempo para poder hacer una política de normalización del euskera, de recuperación del euskera, de expansión del euskera. No una política de monolingüismo euskérico, que sigue siendo un proyecto para algunos, un proyecto que entenderéis que para otros resulta odioso. La transformación sociolingüística que ha tenido Euskadi en estos 45 años es asombrosa, asombrosa. En términos comparados, no creo que haya otro país que haya tenido un cambio sociolingüístico del calibre del nuestro. Obviamente, si dejamos al margen el Estado de Israel, que juega con otras reglas, ¿verdad?, respecto al tema de cuál es su idioma. Pero esa transformación tan rápida sociolingüística no ha alterado el fondo de la cuestión, que es que para una parte de los vascos su idioma es el castellano, para otra parte de los vascos su idioma es el euskera. Y esta realidad la vamos a tener aquí mucho tiempo. Lo que a veces nos cuesta entender es que hace 45 años apostamos globalmente por una política con mayúsculas y una política lingüística que apostaba por reglas diferentes a las de los estados multilingües de la Europa a la que siempre estudiamos como referencia, a la Bélgica, a Suiza, en el que predominan los conceptos de estatus territorial, de estatus personal. Si hubiéramos aplicado a rajatabla la regla del estatus territorial en Euskadi hace 45 años, no hubiera salido bien parado euskera, ¿verdad? Lo que a veces a algunos les cuesta entender es que hubo una apuesta colectiva por la recuperación del euskera, por la normalización del euskera, por lograr una sociedad bilingüe, no una sociedad en la que haya dos lenguas normalizadas, sino una sociedad en la que el conjunto de los ciudadanos vascos tuvieran un dominio suficiente del castellano y del euskera. Y los problemas que seguimos debatiendo son problemas de ritmo y nos enfrentamos, a veces con una cierta violencia, sobre el ritmo de conseguir una sociedad en la que el conjunto de sus habitantes sean bilingües. Acabo ya. Es un problema para una o una y media generación todavía, hasta que de verdad
el conjunto de la sociedad sea bilingüe y casi todo lo que estamos discutiendo en estos momentos desaparezca. Pero mientras, es necesario entender que hace 45 años hablábamos de diglosia, minorización social del euskera, pero hoy en día, en estos 45 años, hay que hablar de un doble proceso de diglosia. Los euskeraparlantes es obvio que no han conseguido, y les va a costar conseguir, que su vida normalizada en euskera no encuentre fronteras con quienes dentro del País Vasco no tienen suficiente dominio del euskera. Pero hay otro fenómeno de diglosia, que es el perjuicio evidente que para una buena parte de la sociedad vasca que solo conoce el castellano ha encontrado respecto a posibilidades laborales en este país. Doble fenómeno diglósico. Y esto requiere seguir manteniendo los equilibrios para conseguir que el euskera se vaya normalizando más y que la comunidad castellano parlante no se sienta particularmente castigada. Konforme, hiru txanda hauekin, gero emango du beste aukera bat, labur, helburuak, diglosia, eskuntza legea, euskara batuan, labur. Nire burua besteok definitzen dutenean nik harrituta gelditzen naiz eta erabiltzen dut Angel Lertxundik kontakizun batean, pertsonei baten ahoan jartzen duen esaldi bat. Eta esaten du, zertarako baliote du norberak bere buruaz osatu duen irudia besteen usteak egiten gaituenean. Niri askotan gertatzen zait, eta onartu behar dut azkenean, agian besteen usteak egiten nauela, baina ez dator bat ni naizenarekin, gehienetan. Nik hezkuntza legeaz ezin dut askorik esan, baina bakarrik nik uste momentua zela aztertzeko ze emaitzak eman duen beste gauza batzuen artean D ereduaren orokortzeak eta horretatik ondorioak ateratzea eta momentua zen norabidea aldatzeko. Guztiz kontrakoa eginda, nik uste dut D ereduaren orokortzea edo zein egoeratan, edo zein egoera sozial, ekonomikoa, kulturala, edo zein egoera soziolinguistikoan, ematen du, argi uzten du, gaur egun ehuneko 30 ikasleen 30 porrotera kondenatuta dagoela. Horrek beste ibilbide eskatzen zuen. Gero Ramonek, bi gauza Ramonek esan duenari buruz, oso lago. Kepartonagari irakurri nion, ez dakit Xabiera Murizak asmatua, eta nik ikusten dut nire ikasleen artean. Euskalkiak erabili baino, sukalkiak erabiltzen dituzte. Eta horrek arazo larria ekartzen du. Kepartonagak esaten duen bezala, euskerak gaitasuna izan du zientziaren, akademiaren munduan, kulturaren munduan, aurrerakuntza ikaragarri egiteko, hain zuzen ere, hizkuntza indartu duela batuaren bidez. Nik ezagutu izan nuen, parkatu apur bat luzatzen banaiz, baina uste dut merezi duela, Suizari buruz 3 txostenetan parte hartu nuen, eta ikusi du romantzaren batasunarekin dauden arazoak. Claro, alderatzen baldin badugu, 60 eta 10ko hamarkadaren amaieran hemen egin zenarekin, gurea arrakasta ikaragarria da. Arrakasta ikaragarria da. Hori baztertzen baldin badugu, hori galtzen baldin badugu, galduta izango gara. Euskera itzuliko da berriro sukaldeko hizkuntza izatera. Eta bakarrik nire burua zoritzeagatik nik hizkuntza naturala erabiltzen dut, eta parkatuko didazu Ramon,
baina ez zuk erabili duzun zentzuan zurekin bat nator, nik hizkuntza naturala erabiltzen dudanean esan nahi dut arazorik gabe ateratzen zaizun hizkuntza. Kostatzen bazaizu hizkuntza hori erabiltzea, ez duzu erabiliko salbu behartuta zaudenean. Orduan, hizkuntza naturala da, inolako oztoporik gabe ateratzen zaizun hizkuntza. Mota horretako hiztunak erabat behar ditugu, eta zentzu horretan erabiltzen dut hizkuntza, euskara hizkuntza naturala izatea hiztunengan. Joselai, laburrago izan beharko da, pildoraren bat, bota ideiren bat. Denbora kendu diet. Bai, Denbora kendu diet. Ez du samarra, ez du samarra, bota pildora. Hezkuntzaren legea dela eta nik ere zindut gauza gehiagik izan. Beti pentsatu izan dut, batzuetan sailburuek beti utzi nahi dutela beren, nahi mendi pasatu nahiz, eta hau atera dut. Gauza batek ez baitu arazo gehiagik ematen, eta nik inpresio dut kanpostik ikusi eta aurreko legeak etzuela, edo aurreko etzuela aparteko arazori sortzen, eta sortzen bazituen dekretuen bidez edo konpon zitezkeela ez ukitu. Hori da nire, eta hori esan bar nion, sailburuari deitu zidarako, nahi zuelako nirekin itzegin kontu netaz. Esan zidaten, etorri azkartean, amaiketan. Ezin dut, hortxa maitu zen telefono dira. Orduan, nik gauzen esan barren da, zer retonki badabil, ez badu arazo berri, arazo konpondu ezin diren arazoak ez baitu sortzen, utzi bakean. Euskara Batuanik aipatu dut espresuki gobernuaren apustua. Eta niretako importantenetako bat izan zen bere garaian, Garaikotxearen gobernuak batasunan alde egin zuen apustua. Etzen arreza, oso zaila zen. Egin zuen eta hori izan da euskara bultzatzeko argumentu edo arazoi handietako bat. Eta aipatu duan beste hori, erabiltzen den ez dakit sukalkiak edo euskalkiak edo ibiltzen diren horiek herrietan, hori da probarik argiena benetan pentsatzeko hori egiten dutenek ez dutela hizkuntza arruntzat hartzen. Haientzat euskaraz da hizkuntza arrunta. Zen, hizkuntza arruntetan ez dutela hori egiten. Hori gaztelaniaz egiten dutenean, batuaz egiten dute. Euskaraz, nola ez den hizkuntza bitxi bat da hor, naiz da euskararen edegon, eta beti euskararekin erortzen zeigu euskara leku guztietatik, praktikan ez da egia. Ez dute zinezten, horregatik egiten dutela. Hezkuntza legean, nik justu nago batzordean, eta nire tokatu zen kudeatzea legea. Eta nik enuke frakasotzat joko. Ez dut konpartitzen peio, zure diagnostikoa. Hezkuntza legea kadukatuta zegoen. Azteko, hezkuntza publikoan legea zen. Hor, beste hezkuntza sistemako beste kide batzuk zeuden eratuta. Eta eskaera zen, aspaldi, hezkuntza lege bat egoteko. Gainera, teknikarien gaiek esaten zuten, ja zelai legea ezin dugu aplikatu, que supuestos de hechos ja ez daude. Orduan, behar zen berritu. Eta berrikuntza izan da, nik uste dut, prozesua izan da eredugarria. Ez da horrelakorik, nik ez dut horrelakorik ikusi. Nola bildu ziren denengo akordio soziopolitiko hori lortzeko 100 eragile pasatu ziren. Eta eragile horiekin alderdiek banan elkartu hitz haien ekarpen asko zuzenketa bihurtu eta prozedura zer gertatu da? Hauteskunde batzuen aurrean gaudela, nik uste dut horian iritzia da, eta legeak onartu bazan 6 hilabete lehenago. Hor egon da, nik uste dut lege horrek esango nuke entzun dudanagatik eta zain nago txosten aldizkari batek egingo du, pedagogia aditua den aldizkari batek egingo du azterketa bat, legearen ikuspegi horretatik, hezkuntza ikuspegitik, eta zain nago txosten hori, baina bere impresioa da, eduki aldetik ondo dagoela, baina akordio politiko ez da erabat gauzatu, falta direlako puntu batzuk hobeto ez da geratu behar dituztela, eta aldu behar direla akordio batera. Eta zein da, bat da, hezkuntza sistema publikoaren antolaketa horren inguruan, batzuk esaten dute, ez da nola behar bezala bermatuta sarrera eta betetzen ez badira betetzen bertan jasotzen diren baldintzak, zer gertatzen da horrekin, hori da dukaten eztabaida bat, eta bigarren eztabaida da,
hezkuntza ereduak ikastetxek eduki behar dituzte, hezkuntza ereduak eta hizkuntza ereduak. Hezkuntza proiektua eta hizkuntza proiektua. Orduan, hizkuntza proiektuan, azkenengo zuzenketa baten bitartez, sartu zen, 5. xedapen gehigarri batean, eta baldintza batzuk jartzen zaizkio hizkuntza proiektuari. Eta aldi guztiak ez daude ados, horiek izan behar direnik, eta horren inguruko eztabaida ere zabalei geratu da. Baina ni ziur naiz, hurrengo legealdian egongo dela berriro hezkuntza legea mahai gainean, lortuko dela akordioa, eta nik uste dut gauzak egiten baldin badira, horrela jendea entzuten, eta jendearen parte hartzea sustatzen, eta alderdien artean elkarrizketa egiten, eta hori horretan eredugarri izan da, ez da borobildu ariketa, egia da, baina jarri du modu bat nola egin daitezke legeak behar ez lege guztiak, baina badaude lege batzuk zilegitasun berezia behar dutenak, gizartearen babes handia behar dutenak, eta horiek egiteko eredu baten bat dira. Eta erantzuna nion gizon horri sobre el principio de realidad. Yo comparto exactamente que efectivamente ha habido una apuesta colectiva de una sociedad para recuperar un idioma que estaba en peligro de extinción. Y esa apuesta efectivamente nos está dando unos nuevos datos sociolingüísticos, que es lo que nos tenemos que parar a pensar y a reflexionar. Si la sociedad en 10 años de la gente joven que va a entrar en el mercado laboral va a ser euskaldun, ¿qué oferta le vamos a hacer también en las empresas, en las administraciones públicas? Y luego efectivamente el ritmo, bueno, pues eso hay que debatirlo. Pero no creo que los debates del futuro del euskera, de los espacios sociolingüísticos que tenemos que conquistar todavía, porque el euskera y el castellano no están en igualdad, y no es que, también equivocatzen dut, no es que tenemos que imponernos unos a los otros, tenemos que buscar nuevas actitudes para una convivencia lingüística sana, que alimente el euskera, que genere esos espacios de uso y que es para la gente que va a ser euskaldun. Teknikariek esaten diate, amaitu behar degula, 2 txanda eskara zeuden, 30 segundu txanda ematen dizuet, ideiren bat, edo botatzeko, erantzunik gabe, baina, bueno, 2 txanda, zut eta bestea, eta... Declino turno porque no me da tiempo en 30 segundos. Venga, bestea, ideiren bat, Alde batetik eskerrak ematea, sustatu dut guzti oso interesgarria, baita ere anitz iritzi anitza eta baita ere jasotzea, zoragarri. Ez dute nire komentarioarekin gutxietsi nahi azkeneko markaetan egin den lanketa guztia, ez da gutxiagorik ere, baina nahi duela edila bat ere bai, pixka bat sendotu. Pragmatismoaren eta aldera bat da gehien bat. Pragmatismoaren eta orekaren bilaketan lekua dauka mahai gainean jartzea errealitate bat, dela gaztelera behartzea, gaztelania iztunei, erdaldunei ezin zaie behartu, baina gaztelera behartu bada. Hori gertatzen da gaur egun. Diglosia batetan, instituzio publiko guztietan, euskera eta gaztelera normalizatu behar direla, esaten dugu, baina zenbait erakundetan ezin dugu euskera normaltasunez erabili. Orduan, ze puntu hartzen daukalekua mahai gainean jartzeak, benetan, egoera hau, kolonialismo prozesu baten emaitza dela, eta ze puntu hartzen hor kokatzen gaitu baitare, euskaldunei, diskriminazio positiboaren aldeko jarrera batzuen hartzaile izateko beharrean. Naiz da pragmatismoa eta horrekaren kontra joan. Eskerrik asko. Erantzuna kalean jaso duzu, eskerrik asko guztiei, eta